Gernika-Lumoko udalak herria bizilagunentzat eta bisitarientzat atseginago egiteko helburuarekin jarraitzen du eta horretarako oinezkoen joan etorri handia duten Andra Maria eta Barrenkalea kaleak urbanizatzeko lanak hasi ditu. Lan hauen bidez, aipatutako kale bietan granitozko zoladura jarriko dute. Proiektuak gainera inguru horri argi gehiago emango dio. Era berean, aireko kableen lineak ere kenduko dira. Obrek gutxi gorabehera 3 hilabeteko iraupena izatea espero da. Obra hauen beste helburuetako bat Donteioren arteriaren irisgarritasuna hobetzea da 2 eta 32 zenbakien artean. Proiektua aurreko jarduna amaitu ondoren hasiko da eta 2 hilabeteko iraupena izatea aurre ikusten da. Bi lanek orotara 364.385 euroko aurrekontua dute.